Paisaien irla da, irla bat dagoena Irun eta Hendaia artean, Bidasoako mugan, eta da munduko kondominiorik txikiena. Honek esan nahi du, Frantziak eta Espainiak dutela soberanotasun partekatua. 6 hilabetez espainola da eta 6 hilabetez frantsesa. Eta pelikula hasten da, justo soberania aldatzen den ekitaldi horretan eta gorputz bat azaltzen da Irlan. Orduan ikusi beharko dute ze estatuko hartuko duen gorpu horren jabetasuna. Proiektua sortzen da, behin periodikoa irakurtzen ari nintzela, ikusi nuelako Bidasoa ibaian pertsona bat ito zela bestaldera pasa nahian. Eta orduan hasi nintzen pixka bat informatzen zergatik zen eta zer gertatzen zen, eta azkenean Bidasoako muga bilakatu da oso muga importantea mugarik gabeko Europa barruan. Eta hasi nintzen dokumentatzen eta ikusi nun 9 hildako egon direla muga hortan, eta orduan sortu zitzaidan beharra pelikula bat egiteko historia hori kontatzeko. Bereze proiektua hasi ginen tentazioa ekoiztetxe euskaldunarekin mugitzen, eta sartu zen lehenengo agentea izan zen ETB. Eta hortik aurrera hartu ziguten Eskaken, eta bertan ezagutu genuen Sandra Tapia, dela Arkadiako ekoizlea. Hortik aurrera egin genuen koprodukzio bat Frantziarekin, eta gutxina juntziren jente desberdinak sartzen finantziazioa lortzeko. Eta hori baino azkarragoa izan da, zatik urtebetean edo lortu dugu finantziazioa. Orain arte laburmetraiak egin izan ditut, gero telesail bat egin nuen, eta batean historia hau kontatzea beharrezkoa iruditu zitzaidan formaturik interesgarriena luzemetrai bat egitea zela, eta zela garaia. Nahiko modu naturalean sortu da luzemetrai formatuan egitea historia hau. Hurrengo proiektuei begira, gabiltza Andoni eta biok beste gidoi bat idazten, Arkadiako Sandra Tapiarekin ere ekoiztua izango da, gutxinagoaz haziak ere egiten, ahalik eta azkarren filma egin ahal izateko.